Gaurko eguneko lan zerrendan, lehenengo puntu daukaguna da, aurreko bilkurako aktaren onespena dagokio. Lege itxiken, 2017ko martxoaren 30ean Udal Batzar Plenoak egindako ohiko bilkuran akta. Honen arabera, Artematek zerbait komentatu nahi baldin badu, bozketa egingo dugu orduan zuzenean, aldeko botuak. Hau batez onartu da. Biharrengo puntua, ikuskizun publikoak noizbehinkako aisialdi jarduerak eta aisialdi erabileren zein egoitza izaerako erabileren arteko bizikidetza arautzen dituen ordenantzaren hasierako onespena. Bueno, komisiotan eta bilera bat baino gehiago indan itagai hori buruz, ordenantza honen hasierako onespenea aurkezte dugu, gaurko egunean. Esan behar da, ordenantza hau nondik irten duen, hor lege txosten bat badaude eta danok eduki duzue eskure, aurrekai batzuk badaude, guraso talde batek sartuteko idatzi bat, bizilagunen kexak, kalien ikustezien jokaera batzuk eta abar, hori da nahi buelta bat ematen hasi gea, bilera batzuk egin ziren, parte hartzeko prozesu batekin, bai ostalaritzako establezimenduko representantikin, hezkuntza zentrotakokin, merkataritzakin, gurasokin, dana emantziko ben ordenantza honen zirriborruen, 15 eguneko epi eduki zeben behasen ekarpenak egiteko, eta bukaeran ekarpen gutxi batzuk egon ziren, bat beste kontu neuki izan, eta oin dakarreu, hasierako onespena emateko ordenantza hau. Esan behar da, ordenantza horren barrune, sartu deula bukaeran xerapen bat, izango deuna iragankor bat, bertan dauden establezimientuei legea eta araubide egokitzeko epe bat ematezako be, danon artin aber adostasunekin, behasen establezimientuk eta danak dagokizionera jartzeitu. Hori da, ekartzen dira. Hona buruz, zerbait kontatzeko? Guk eski bakarri kontra bozko modura, ordenantza hau represizio antzesla bezala ikuste udalan partetik errexen aurkako da horretik kontra bozko modura. Eskerrik asko, Zubi? Guk badakigu lehikoera kolakuliotzua dela eta eztabaida asko izango dela herrian, baina ados gaude arazo bat bihurtzen ari dela eta nolabait zuzentzen ahalegindu behar dugula. Ordenantza honetan jartzen duen dena betetzea zaila dela jakin ere badakigu. Baina herritar denon bizikidetza normaltasun baten barruan eramateko ahalegin txiki bat egingo bagenu danok ez luke arazorik egon behar. Beraz, eta ikusirik guk proposaturiko punturen baten aldaketa onartu diguzuela, badauz. Eskerrik asko, beste ekarpenik? Ez, bakarrik esan, ordenantza hau, beti eta komisiotan esan duen bezala, dala hasierako pauso bat, emate duguna. Ordenantziek gexen bat legien dago bazaute, orduan, legiek ezko jaurlaritzak eta dauden ikuskizunetako legiek jartzeitunak jartzeiteu hemen, egize da, beste batzuk eseraten iraunkor horik ere zartze izkoula, baina bai izan dobla beti hau hasierako pauso badala, bai ongizateko komisioen eta bai oasuneko komisioen eta irigintzakon komentau genuen, asmoe daukeula prebentzioko lan bat eiken azkie badaki horikin bakarrik ez dara legi bakarrik jartzien, orduan, biharreko parte bat egon goala eta gaina alazte izangoa. Eskerrik asko dena. Nik nire opinizu mateko eskubide nolakoetan beti bizizat ez dela hitzeko kinesan ez hau represizio bat. Ez den nahi deso sartu, hitzen tokatzen nik komisiotan nire ana izan duen zela lege bat aplikatzea bat dima, lege izan bat represio, ez represio bezala zartzea eskara batzu duen dia. Eta gaina aprobetxako nuke zabaltzen nahi dena eta jarri dien filme batzeko tabernetan dagoena batiz bat, baletu gutxi gora dara, izperdinik ez da izango ditutan, nahi aldezuna askoiti alai bat eta kulturala,
Minister uste inoaz atrebikoan izaten ez du nahi. Eta pentsatzea justu nola inoke esan honik ez dula nahi hori egitzei, oinai bat ematea, nahiko hori ez pasan gertau dana, baizik eukioa egon askoiti alaiz eta kulturala neurri hartu errik izan, porque dana goizan edo lortutat muro batetik bestetik. Komisiotan itzengo, gaur makizute gora beratxo batzu dauzkerula, ordu gine eskabiltzen duna, eta aztertuko gobeto, ez dugu aprobetxagoet, nano batea guztia bat, beti zartuta, arrauninen berri sopatien nazitea. Duarrengo... Ez temate zerbait ezateko, ez da? Bueno, bosketan dugu. Aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentziotik ez dago, onartuta gelditzen. Hirugarrengo puntua. Azkoitiko udalaren eta Euskadiko etxebizitza eta lurra elkarte anonimoa, Difesa, Soziedade Publikoaren arteko konpromiso akordioaren onespena. Kale nagusia, Laroiko, eraikina, birgaitzeko eta babes publikoko etxebizitzak sustatzeko. Bueno, haure batzordetan esan duen bezala, bakizuteia, gaur egunien nagusia Larogei, eraikine, eguneko egunien Azkoitiko udalana dela. Eta hor, bizesakin aspaldia ziginen hitzeken, eta bizezak bere administrazio kontseiluan onartute dauke konpromiso akordioa, eta Azkoitiko udalien hori onartu behar gendun, jabetzan eguneko egune lortze gendunien. Orduan, da hasierako konpromisun akordixo bat, ondoren etorreko alakoia akordixo definitibo. Bai, eza. Bai, gure aipamen egin nuke, guk ezinbeste ikusten dela, nagusia Laroiko eragin horri gertenbide bat emantzako da. Horreko legintza dixenean, gauzatzu plantean zen, ezin zuen gauzatu, epiezila eta epaiketa batzuzila gora era. Bai, ez duguna ondo ikusten da, gizesan kinin berdan hitzarmen honetan, planteatzean erregalo hau gizesai ematien. Batzordean esan dut bezalaxe, gu ikusten genuen hortako Azkoitiko udaletxeko gure instrumentu bat, eta Azkoitia lantzen, eta horrakutako, Azkoitia lantzen elbidez Bilogorko Zagola, Bilogorko Zala, zain gaur, horako erregaloekin gabe kanotarrai. Ezkarrik asko daizka, Ana? Batzordean itzen genuen bezala, eta esan genuen bezala, trokautu ezako lezakeen Azkoitia lantzen egin berdula hori jakinde, bosgarrengo puntu niruziko dugu nola, Azkoitia lantzenek bideragarretasun plan bat inberra eukiun, eta bano dakiu ze egoeratan daun, olako gauz bat aurrera emateko momentu honetan Azkoitia lantzenek ez dauke. Ez likidezik, eta ez posibilidadeik. Garbi euki gendun, hazi ginenien eta gobernu bezartu ginenien, nagusia Larogei gure prioridadetako bat izango zala, eta zeikun hazi ginen hor lanien, eta bizezako ardixe eta erterie, oso egokixe egitu zikun, ikusik egukaeran etxebizitza soziala junleike bela hor, eta gaina zaioko dala, Azkoitiko dala, aldun danaiken hor behien lokala lortu, gaina eskubide eukiko deula hori eskura balizeteko, eta jubilauena horra pasatzeko. Orduan, Azkoitia lantzenek eikieko esatie, Bai, ezer. Bai, neurri baten hau zenolek etorrekin, baina bi puntu bat, etxebizitza legin arabera komitatzea astuitza eta planteatzea horre etxebizitza hori saltzea eta etxebizitza legin egiaz onartu zena, planteatzea publiko betetik etxebizitza dena kigarri merkatzea, eta hori aipatzen nahi nuke. Eta bestie, bai, Azkoitia lantzenekin lotute, plantea nahi nuke, bosgarren puntu esan duzun bezala, betasun plana aurkeztea, eta gero egin bat ediku bat Azkoitiko udalak inberrizura lagapen bat Azkoitia lantzen ni, babes ofizialiko etxiek egiteko. Orduan ez dago esentzuek alde batetik udalak, ari termo batzuk ematie, babes ofizialiko etxiek egiteko objektukin, eta gero, bestaldetik izatie, ez beste daki eman guxo, Azkoitia lantzen egizien dute.
udalak Azkoitia lantzeni babes ofizialeko etxeko terrenuematik ez du nahi izan Azkoitia lantzenik egin dutunik. Udalak hartzeitu, udalak ematuz Azkoitia lantzen lursail hori, eta lursail hortan babes ofizialeko etxebizitzak egin berdi. Eta dan bakiu lursail horiek zati baten, bai Eusko Jaurlaritzai eta baita etxegikine konpromiso batzu daudela. Orduan, Azkoitia lantzenek ez ditu ditu horretxik. Zer galden eman? Baipakin? Gaia hau ez da horrekoa baina samurragoa. Urte asko daramatzagu herriko elizatarian aldami hori ikusten eta herri osoa urtez urte noiz kenduko diren galdetzen. Badirudi egun hori iristen ari dela eta gainera beheko Solairuan zaharren taberna berria irikitzeko posibilitatea izango dugula. Hori bai, bizesari ordaindu beharreko ordainduta gero. Baina ordainketa esfortzu horrek pena merezi duela iruditzen zaigu behingoz arazo honi bukaera egoki bat emateko. Eskerrik asko, beste zerbait? Bozketa ingo dugu aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentziorik ez da, onartuta gelditzen. Abarko kontua, kreditu transferentzia bidez, kredituak aldatzeko bi zulakiko espedienteren honezketa. Hona, nahi duzu. Bueno, hemen beste urtetan hauek dekretu zein izen dikeu, subentzizun legi eretean izeteko, kirol eta kultura elkartei ematen zaizkoen diru laguntzak batzar orokorretik udalan bilkuratik, osoko bilkuratik pasa behar denez, planteatzea duguna da kirol elkarte eta kultura elkartei ematen zaizkoen diru laguntza batzuk, ondalarrota 4.000 eta 300, kirol eta kultura elkarte desberdinen artien banatzi. Eta ez dut zerren dago hori. Aldera bat, omen bai dugu. Badirudi lege aldaketa bat besterik ez dela eta kirol eta kultura elkartei horreko urtean baino diru gehiago tokatuko zaiela. Guk kreditu aldaketei orain arte ez eman diogu, baina oraingoan hau ez da besten berdina eta gainera batzordeetan urtero eztabaidatzen duguna. Beraz, oraingo honetan gure taldea gara. Eskerrik asko, ez denate zerbait izatien. Bozketa ingo dugu aldeko botoak. Hau batez onartua. Bosgarreko puntuan, Azkoitia lantzen 2017-2020 bideragarritasuna planaren honezketa. Hemen esan behar da, bideragarritasun plan hau Azkoitia lantzeneko puntiek onartu dula, fiskelena, indala ordu ordena. Eta plana bialdu zitzutena aldaketa txiki batzuk izan ditula, ez dugu bialdu, puntiatik engano jaso dezutelako. Eta aldaketa dauzkelako, aldaketa horren berri ere, ogasuneko batzorde informatibo nahi maniko dugu. Orduan, esan behar da, bideragarritasun plan hau bintzala, 2006ko abenduaren 28 udalbatza pleno honek onartu zulako lagapen bat ekie Azkoitia lantzeni, lursail batzuna, lehenitzen dituena. Eta lagapen hori inalizeteko baldintza bat zan, Azkoitia lantzenek bideragarritasun plan hori ekie. Eta horrengo, planteatze doia, bideragarritasun plan hori onartzien, eta lagapena ekeko baldintza betetzak hartzien. Zerbait, komentatzeko? Zugakin? Guk Azkoitia lantzenen ez genuen kargu hartu taldeko aditu bat joatea, herriarentzat onuragarriago zela iruditzen zitzaigulako. Gure helburua ez dugu oraindik lortu, baina estatutuen aldatzea eskatzen jarraituko dugu eta aldatu bitartean beti bezala gure ezezko guzta. Eta nire bertiko erantzuna, legik ez duela onartzen. Ezta? Errepik hau ditugu berdin. Zugak izun ze galdera eta erantzun berdinak ez duela ere eta legezkoa berdin. Eskerrik asko. Bosketan gero orduan, aldeko botoak. Abarkau? Pentsu zerbait izan batzen duen nire abarkau. Bosketan gero dugu, aldeko botoak.
kontrako botoak. Azti bizkatu, kontrako botoak. Barkau, abstentzioa. Onartuta ditzen. Zigarreko puntuan, tokiko poliziaren oinarrizko eskalako bitarteko agententzako lanpoltza sortzeko, polizia eta larrialdiateko Euskal Akademiaren eta Azkoitiko udalaren arteko lankidetza hitzarmenaren aldaketaren onespena. Bueno, aurreko hileko osoko bilkuran pasau gendun, eta firmatzeakun puntura hoinen bagizki pasau gendula, eta zazpiarrengo puntue ondo ez zauela, eta ordumenik hartze dena da zazpiarrengo puntu hori aldatzi. Dala, akordio honen indaraldia eta amaiera. Baina uste lehenko jartzen zuela 2016 akabatu zala, eta fiske zaila da hori, pasaute daulako, eta hori ala urteako izango ala. Aldera, Garbirako hitzarmena aukera bat zegoela eta aukera hori zuzentzea besterik dela eta erazea gauz. Eskerrik asko, bosketa hendu dugu, aldeko botoak. Hau batez onartuta geritzen da. Azkeneko puntua, Eusko Jaurlaritzako Enplegu eta Gizarte Politika Sailak bultzatutako Euskadi Lagunkoia programa atxikitzeko onespena. Nekane? Euskadi Lagunkoia adineko pertsonan parte-hartze prozesu bitartez, herriaren inberrien mejora beren bizikalidadi hobetzeko eta programa bat da, herri desberdinetan garatzen dena, eta programa hori aurrera emateko laguntza tekniko bat eskaintzea, nagiak bezik eroke horren afiliatute, eta horrekin lanien hasita gaude, herrien, talde bat sortute dago, eta asmoela diagnostiko bat egitea lehenengo, enkuesta bat ingoa, adineko pertsonantzat ze egokitzatzen herrien begire, arlo ezberdinetan, eta bai eskatzen dugu atxikimendu bat egitea udaletxie eta Jaurlaritzako programatekin, eta atxikimendu hori egin izateko denetik zabertzen. Proposamen hori, batzordetik nazen duan onartuko dut, eta hori da deneko onartuko. Badirudi programa honetan parte hartzea asko balortzen dela, lehenengo helburuak horrela baitio, komunitateko parte hartze prozesuak sustatzea. Eta gure politika egiteko moduan hitz horrek duen garrantzia azpimarratuz, eta nahiz eta oraingoan ere kanpoko erakunde batetik etorritako hitzek diren, ados beste pausutxo bat emango den itxarontz. Eskerrik asko, bosketa ingo dugu, aldeko botoak. Hau batez onartuta. Zortziarengo puntuan, EAJ-PNV, EH Bildu eta Azkoitia bai, udal taldeek aurkeztutako gure esku dago egitasmoari buruzko mozioa. Gure hartin dauzkegu gure esku dago plataformatu eta gonbidapena bazazio Rosarioi, beak mozio honen berri emateko. Nire zunik, botoi gorrezi izakau behar, botoi izakau. Eskerrik asko. Erabakitzeko eskubidearen aldeko herri galdeketa Azkoitia. Gure esku dago aurrera daraman erabakitzeko eskubidearen aldeko herri dinamika 3 printzipioetan oinarritzen da. Bat, herri bat gara. 2, erabakitzeko eskubidea dugu. Eta 3, herritarron garaia. Urteak dira, erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika kontrolatzen ari dira. Horren adierazgarri dira, besteak beste, 2014an Durango eta Iruñean lortu zituen gizakateak. Eta 2015an, Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan eta Baionan eraiki ziren hautetsontzi erraldoiak herriz-herri bildutako oihalak josita. Ekimen horiek hartu dute parte. 2016an beste pauso bat egin
eta herrietan galdeketak antolatzeko lanarekin hasi zen. Burujabetzaren inguruan herritarrek iritzia ematea ahalbidetuko duen galdeketa antolatzeko urrats herri ekimena sortu zen Azkoitian. Galdeketa 2017ko maiatzaren 7an egingo da eta galdera honi erantzungo zaio. Nahi alduzu izan Euskal Estatu burujabe bateko herritar? Herri galdeketaren helburua ahalik eta herritar gehienek parte hartzea da eta 16 urtetik gorako guztiak daude bozkatzera deituta. Beraz, hori guztia kontuan izanik, maiatzaren 7ko galdeketaren aurrean, Azkoitiko udalak hau adierazten du. Bat, Azkoitiko udalak Euskal Herriarentzat erabakitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu. Bi, Azkoitiko udalak izaera ezberdinetako azkoitiarrak erabakitzeko eskubidearen aldeko ekimen honetan parte hartzera animatzen ditugu. Eta hiru, Azkoitiko udalak maiatzaren 7an Azkoitian egingo den herri galdeketa babesten eta bultzatzen dugu. Eta dei egiten diegu azkoitiar guztiei maiatzaren 7an botoa ematera. Azkoitian 2017ko apirilaren 28an. Eskerrik asko, Rosario. Eskerrik asko, Rosario. Buruz bat matez zerbait izatik nahi bat emau. Bai, Rosario. Bueno, lehenengo da behin, eskerrik asko betorrez atendan hori da, zegoenan, azkeran nixen herri honetan egon horako movimento handi gezuek sortu ez dute, eta hori txino garriak behozleko, eskerrik asko. Eskerrik asko bideitz, egin. Gure taldeak beti usatu nahi izan ditu Euskal Herria, Euskadi eta horrelako hitzek ekartzen dituzten eztabaidak. Eta lehen puntu hori kentzeko eskatu dugu. Edo bestela, 3 puntuak banaka bozkatzea. Hori lortu ezean eta hurrengo beste 2 puntuei, hau da, parte hartzea aipatzen den beste 2 puntu horiei garrantzia gehiago emango zaiolakoan, salbuespen bat egin eta baietz bozkatuko dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko zerbait izateko. Bozketa egingo dugun aldeko botoak. Kontrako botoak. Abstentziorik ez dago, onartuta gelditzen da. Bederatzigarreko puntuan, 2016ko aurrekontuaren likidazioaren berri ematea. Bueno, urtero bezala, 2016ko aurrekontua likidatu izan da, eta bueno, txostena da no jaso dezuen, eta laburka hori ezateko, esango, bueno, nik uste garrantzitsuna betetzeula, 2016ko aurrekontuko likidazio egonkortasune eta finantziraunkortasune beten ditula, eta baite gaztu araua ere, 3 printzipizut danak bete ditula. Eta ondorioz, aurrekontuaren emaitza 3.043.345,9 izan da, eta diruzaintzako geragina 4.306.975,85,82. Galdera Manuel. Bai, Guri milioi bateko gerakila izugarria iruditzen zitzaigun, baina 2 milioitarrikoa zinezbetzak. Dudarik ez, falta izatea baino soberan dela. Ez dakigu da gobernuak nahi eta gorde duen dirutza hodena, aurrerantzean guk ez dakigun proiekturen batean gastatzeko edo, bestela ez diogo beste arrazoirik ikusten. Hori bada arrazoia, zertarako gorde duen jakitea nahi genuke, eta ez bada, zertarako erabiliko dugun, adostu nahiko genuke, eta herri galdeketan baten bidez izango balitz, asko zoga. Bueno, esan behar dugu ikustu haute ez dugu legoki. Urtero bezala kontu hartzailik likidazio bat indu, baina dano behar jakitun, eta gaina bertan lehen ontatik pasau zen lurzail bat saldu gendula, bideli, eta horrek sortu dula berakin bat. Orduan, oina mendik aurra ikusiko dugu, berakin hori, hango beha batzordetan daitzeken, ze proiektu leken, ozein leken.
Ni uste Lusaile 7.000 euro pasatu zen dela, ez 1.007, baina zehar ez altzen gero gasture bat ozena, ez? A ber, Bai. nik uste bi gauze desberdin nazten egin. Bai. Alde batetik daukeu, Lusaile saldu intzan 2006. Ordu, nola saldu intzan, eta hori itzaun aurreikusike saldu ingo zala, diru hori gana geldi hurinda. Besti da, aurtengo partida, 2017ko aurrekontu, 1.700.000 beste partida bat jarri dela Lusaile hartan inberdin obrantzat. Da hori bai dago, aurreikusike zarrera bezala, baina bai egaztu bezala, horrek ez du gerakinik ere ingo, datorren urtin. Aurtengo 2006ko gerakin ere hor lehenko urtin saldu intzalako Lusaile hori, eta hori itze olako aurreikusike 2006ko aurrekontu intzani. Orduan, diru hori gerakin bezala delbiu da hon, eta gero diferentzise, beste 1.500.000 aurreko urtine hontzan gerakin hori dela zarrera batzuk geixo egon dilako, ohiko zarrera batzuk geixo egon dilako, eta gastu batzuk aurreikusik ez daudenak, da normalien prudentziko kriterizukin zarrerak aurrekontu jeienin pixke bako jartzeie eta gaztuek pixke taltuo jartzeie. Orduan, prudentzi horrekin eta goz batzukin zaudenak igual engabe geldiu dilako, geldiu da gerakin hori. Bueno, margarren puntun, behin betiko onespenen berri ematea. Behin betiko onespenaren berri ematea, 2017ko otsailearen 22ko udalbatzak onartutakoa eta alegazio hori egon ez denez, behin betiko onartua, Azkoitiko herrian gazteek etxebizitzak alokatzeko diru-laguntzak ematea arautuko duen ordenantza erregulatzailea gelditzen da. Amikaren puntuan, aurrepuntuari buruzko informazioa, bakizute, hilero, segura bera honin, ekonomia aldetiken azaltzen da, eta beti interbentzio aldetiko ogasuneko zinegotzikin, nahi zuten izita bat hartu, zerbait nebaldima akaratzea. Eta aiatzea amikaren puntua, kalde erreguak. Aldeitz, nahi zuni? Bai, galdera bada zestutik ermunekotean gaueko autobuse inguruan. Batzar nagusitan registro bite galdera gure batzarki biterte, baina udalin egitea egokixen uste da. Zerbitzu honen etetzea gure herrixen zeinik hartu du erabaki hori? Diputazio bakarri, o zueko parte hartu erabaki bakarri? Galderi da hori, ezta? Hori diputazio hartu erabaki hori. Diputazio hartu erabaki hori, izentzan mobiliadeko eta transporteko buru diteuna, Iñaki Prego, eta zantzun presentazioan, demi esanez, espaldin oso beharren horri gogor bat hartzen gainea, laster derri horrez ikusiko zula, zerbitzu hori ez zula emateko eta ez gainea tramo hortan baizik ondizio hori. Baizik, ideziek dauzkeben marra gorrizek idatana pasatek eduzilako, intentauze duelako agerritzea azkeneko egunin txoferra. Orduan txoferdanak hankarrekin entziten izila, eta etxe belan nahi tramo ikie askotik iren ermuren. Gure opinizu berretxe bezala da, erabaki horrekin alde batea, bakarrik egiten dela arrazoi eman, justu zibilizatu bezala ez nahi biltzen. Edesei, tramo alatzia, konkista bezala nahi baldin hori ikusi. Baina naiz de aleinekin galdetu idez, aurrez altzen beste neurrik, seguridadeko bateman jarrik adibidez, gaur egunik, esan zuen ez ez eta seguridad kontrasati bertatik gaina zegoen esperientzio, seguridadeko bateman juten baldi mazan, objektiboa bezala egin zezela jutezin jende horrek, eta trofeo bezala izaten zela, ari albaudima gero egitzia. Ostintzin, nahiko neurri guztu guen gabiltzen, hartzen egin da, udaletxik neurri hori hartu dana, ez dizu opini makilik errebera hori gelditzeko, baina ez du onartu. Hau dana lotute dihu, eta izen behar dugu garbizen. Eta zeure hitzetan egituten dago, ambienti sortzen nahi izan egin, askotizen gertatzeko egitzizula bat. Askotizen, azkeneko hilabete pilotan, gertaudan egiten da kanpo jende asko torri da, eta justu ez askoti alai bat eta kultural batekeko. Baizik, zoritxarrez, moskortzeko, drogatzeko, eta gero ondorenak ekartzekunak horrek herrixen kalteko izeteko.
datu badauzkegu, informazio guztize daude zuten. Eta nigiketan galderia ordenantza hau onartut eta berra zaulako, eskaera ondize zaulako, galderi iket esateuna gaur represibu dana eta tabernetzen kontra gauzela. Zerbait tabernak ez, oa esapenetik egin izizegin, orokorren ez. Zeinbait tabernak esan aleike, dana legezin dezoze debeto zagoela. Zeinbait, dana neurrin akrebitzala esatia, ondo ikustegola tabernatan edae txikiko jendiei alkohola atatzia. Zenbait atrebitzalda esatie dabilen bezala eta hitza ibiltzen bezala arra egiten ibiltzia jendia noiz, bai tabernatan eta bai kampuna. Ikusi gine espektakulu, da horren datuan zuela egizute komisiotan bantzate da. Hori nahi aldego errexen egitzia. Ez aldego alindu hori zuzentzia. Noski nahi deula errexen egitzia. Aldan aukera egizena, jendia megelditzia, baina herri jator baten barrun eta ez estremismo batzuak dute. Estremismo horta aileute daude. Edozein tokiten, edozer nesezia dekia. Puskaketia etorriko da nahitea, naiz da aleitzen jardun eta gure medizio gutxikin hori ez gertatzeko. Inguroko biztalik kejaute daude. Egunero bere etxebizitzi garbi berrin kanpo gure garbitzen garbi marizete dautelako botaka, txixet, kaka, danak, bakizuten, danetako testimonizu dauzkegula. Danetako, beste entiade batzuten eskaparetik intxau, autobusetan danak puskau, autobuseko asientu danak margotu, askotitzen famosona dauna azkeneko denbora honetan shock firmatzen da grafiti. Hori danak mantentu merda, oalein du merda, kentzi hori eta eskatzen bezala eukitzia gazte bat, ekitaldi bat, aizialdi bat, jatorra eta movimentuko eta kulturala. Nik galdera hori jet. Nik uste esan dituten tema hozidanak errexen gaudela eta nahi guzti izan behar deula eskubidi daukabena bat jendik lota deskantzatzeko eta gaztik ebiltzeko bere orga denporan dana arrotutu behar dula eta legin barron bilio behar dula bakutzen eskubide errespeto diez. Eta ordenantza honek eta hori dago movimentuak beste arazoi ez daude. Eta gari baten zaun bezala taberna bat egortzen gano konziertu egitea, eta etortze zan udaletxe da zan, ierko pasuteo, datorren azten konziertu zio. Eta gregadi gutezan da kartzezun taberna. Nola? Zeo? Nolatan? Bate bat, hori nahi du nahikia. Egun emeko reglamentu batek esan ezi, hau egiteko denbora hori lehenu etorre behar zute, seguridade baina hau egartu behar ditu. Kompromiso hau egartu behar ditu. Beste toki guztitan pasatzen ala ze pasau behar du hemen. Ezer ez pasau, egun bezala, trasladu, neska eta mutil, a punto del koma etiliko dizen bezala, hori dana ikusi herrixen, jakin responsabilidad dago bezala herrixen nolako ambientio berdun eta soziala ardure dune, zenien zaio berdun, gondi okarrena pasatzeko, numaiten edo otzema pasatzeko, eta gero esateko, udaletxeko jakinen gainin zaudean eta estie bezerren, noa jo berdun. Izen nahi pratiko, ez nahi saldu saltzeatiken. Tema hauetan nahi zogu genuke ez hartzietan ondo fungualitzaren, ez dakidu aprotxetu zutela zuen izateko gutan amosten egela eta murrizketia emetik eta bestetik, representu eta bestetik. Ez dakidu ez aizei zautela olego zuzateko. Eta zer berdu, esku kurriut zein da, uruzaute, jorzeutana ikusik errezen daula eta rekonoziute, internamente rekonoziute. Eta baite guraso bezala ere bai, internamente rekonoziute. Eta horretori nien filmek eta esatenak kanpo gu aldin, etxe gu aldin, firme hoxek etorri zin galdera batzuk eta eskaera batzuk egitea. Zanez, mesedez, legie bete izute dadako kontun eta bar. Legie bete izute adin txikikoi alkohola ez ematen. Legie bete izute drogak eta beste gauze batzu daudenean vigilantzi bat eta ondo ematen. Hori dana eta horren bultan azio gauze bat gau. Guna izute mogo kolori ipini, baina guk hola ikusteu eta hola dago. Galderi berriz edukatzeko, luzetu nahiz baino, erabak izartu zuen agotu duzena, izan zen, diputatxoa. Esan duzu beti ibilik edeura represizue, da murezketa, da... Esan dugu bat igual itezu enseñan gara ez, ite ezan ez dugu ikatzen. Da murezketak, nasaila gaizu ditzen jabier da, gaizu ditzen horrez, ez da izten azken. Zerbitzu bat murezkin da, hori garbixe da, murezkin da. Da represizu izate dugu, porque ertzaineke, ertezebe, kalea, kaputxa gambide zapatua hori. Horrek ez sortzen, Asterixen ardin, zabaitamo ambiente hona. Bilera egin zinen eta parte hartze hori ontzani. Ertzainako posta horrelako buru eta bere buru mokua. Horituan,
tabernei danakin itxeiken, guraso bine bai, etorri zinakin, gonbidote dana zauden. Bale, puntu ere izan dut. Etorri zinakin, gonbidote dana zauden da. Eta tanak izan zikoen, zea toa izo gongo zin. Bakizute, guztu represio iztaudolako eta beste guztatzuk asko zabalo behalako eta tempola eta eman gogulako, taberna asko eta ez ditu bela hondiken, legez, bete berri gauze betetzen, sonoridaren mailen eta abar. Nola ez genuen nahi justu, zu ezatezun, olako polemike bat eta ertzainik izan zin garbixe. Ertzainik abizo zion, taberna nahi. Esan ez, eskaeri zaula eskotiko errekik, guzeo zuzentzen laguntzeko, eta biliko zila, paisano biliko zila tabernatan. Barrez izuen, ez dugu korriketa. Paisano bilikeko, ikusten baldin mazaren zauko bela, motibu obigaltzen maziko ben, zauela, arrastu da, otrogi konsumitzen nahi zila. Adik txikikoi alkohola atatxazik guztela, sartu ingo zila. Azkena honen sartu zinin, bi tokitea sartu zinin. Atraskure sartu ziren, ikusi zituelako bi tipo sospetxoso eta ez da, mesorik batzen, porque ez da, informazioan eta handi. Eta lokalizatu zuen produktuak endu zuen hauz bat, ongi izan egiten azeitzen. Txalintxo taberna sartu zinin, esan zuen kontrol bat etxatzekula. Ez da, kontrol hortan ze ondo den dugu izan. Kaputxote juna altzien du, uste tonen osartetan zela, baina, en fin, dato etxeko beto non dutxo. Ez da, gituen rebatitzeko. Eta hori bakarri da orden bat ikintzeko. Alde batin galdetzen modu bezala mundore gure merizu eta gure ertzainetako kuartelan ezertako duen, hani usteko gau guzetako hibri berditu hola, herrixen lehen osan dituen gozeo xel hortzeko. Eta genian oso puntuz ibiltzeie eta ez dut uste modu txarrein, otrifrukaik eta ezer montauzanik alako gatzen bezala. Orduen, abiso bat hartuko zeben, hori ikiko. Baina ez da biltzea, hoxe. Hemen guna eduna eta itxea eta horra eta gara. Osea, represio baina ez da. Eri kolaboratzen, galdu zan ordena hori pixket, ez dilako aldatzen gure bi oiru medizio bakarrik gauteinak errelegun gozorian kontrolatzen. Kasu bakizu, datu eman ditulako komenziotan da. Azte gara baten, ixe bostun pertsona sartu zira asko dira. Ixe bostun pertsona. Egon dugu txikizitzu gitzioa. Klasean eta gure izan errepetiu, dano ikustu eta. Dano ikustu. Eta hori, nik uste dana gauda oso behar dintzeko. Hori, bat emaguzu formula bat, gu aurre ematen egian bezala, esan ez, guraso bin, itzein eskolako zeakin, itzein hertzen egin, gerizu bin, teknikokin, ez dut joan bileran ez, rekordatzeatik, algerun jendean egin bat emat aztuko zigun, gure bat pusketia ez da. Hori da nahi, eta dakon martxan, zu bat emaguzu beste alternatiba bat, ireiz, bat emaguzu beste alternatiba bat, iruztezakon nabio daula, baina junda izela gauzek gertatzen ez dizkona askotizen ez gertatzeko, gu bat bena, iso horri gara. Hor, ez dira, zaten? Formula magikoik ezan den egunez, baina ere esan zuen bezala, ordenantza honen ondoren ganak esan du, gero beste lanketa batzuk hasi dira, egun lanketa oso lehenu hasi jaun beste den. Ez dira, orden zuen nahi zuten talpetak, gara. Baldin hau zuen, edo zer metodo, edo zer zuzentzeko, gu dana batean. Dana batean. Berez, ez duzu formula magikoik ez da hola, eta erantzun eman dizut. Aina egiten izan dura lan batzuk inbori joztela prebentzio lan hosek hasi jago duela. Ez digun dela 6 urtetik, dela atxotik. Ogun dela 10 urtetik. La urte azkenetan problemia hasitxe zagoen, ez dut ikusi ezaren movimentuko bi hori iztiko. Gau, EH Bildu agintzen ontza legealdi horretan egon zin negorizekea. Berriz ezin gotxo aplikau, porque resultó ditzean, no? Entonces, berriz egrabazio, makiko. Komiziotan ikutsitzen, berriz ez eguzu itziken, eta ikusi kontrolatuko errik. Nekanek ez dut Bueno, ez den duztan nahi bakarrak, ez da dugu, ez den izatzen nahi bakarrak hartzen prebentzioko neurriak hartzen segitze dela, bai eskatzen dugu balorazio bat egin behar dara hola, eta alkar jartze bat egin behar dara. Eta lan batzuk iten ja azita da. Oin kontratazioekin eta pixket antolatzen nahi geha, eta nahi hori eraunkoa. Baina ez duzen nahi ez da niken ezer egin. Ez da aurretik eta ondoren, baizik, etengabe egitea prebentzioan dena. Eta azken aldien, lan gehien bat egin. Eskarrik asko dikane, eta hor bai izan dumanak involukratzen da, familizien da barretan. Hortan nahi garen, zuen ez zuten ezako, lan nahiak izateko bere frutu da, eskubide dugu zuten nahi zuen ezateko, baina beti dukera defenditzeko, zerrik egian tema batzoko lan ematen da.
eta aurrera, eta edukitu soluzionatzen eta barra eta informazio hori gaudu. Gu ez dut inorrek reprimiu, unai duna jakin egutxia betxea, bakutxe bere eskubide egutxia, eta ganak bere errespetatzea, beste ez. Asmako aldo uno ez dakit, lehenen gogula asmatzen hori du egiz. Beste galdera mato zerbait? Bai, Gaurkoan ez dator berritxan batekin, baina bai hilero bezala, oraindik bizi dugun biolentzia matxista salatu eta denon artean hileroz bada, 3 hilean behin, udal bilkura osoan adostutako idatzi bat aurkeztu behar genukeela gogoratzen. Eskerrik asko oso bakin, beste batek zerbait esateko bat nuke, eta bestela, gatu bilen hori bukaren, eskerrik asko da bai.